bidaia bat azteko, ez? Bidai eder bat, talde bat sortu zunean sekula ez dakizu ze etorriko den eta... 20 urteko bidaia dagoeneko, Berritxarrak taldeak ondoen dakien moduan ospatu du. 20 urteen bueltan, hemen gaudela, hoxe da gure mezua, 20 kantu berri grabatzen, eta oraindik ere sortzen eta gauzak esateko, ez? Hogei kanta, disko hirukoitza 3 estudiotan grabatuta lehen mailako ekoizlerekin. Sekulako erronka. Kontuan hartu, diskoetako 2 bintzat Estatu Batuetan grabatu direla, orduan, bueno, egutegia lotzea izan da kiston burea uste, baina, bueno, bizirik atea gara eta honik, eta uste dut 3 oso pozik gaudela 3 diskoekin. Abentura udaberrian hasi zuten Kalifornian, euren aurreko diskoa ere ekoitzi zuen Ross Robinson mitikoarekin. Hauxe bere reakzioa lehen akordeak entzutean. Binda berriz aipatzen zuen, jo, aztu ezagete talde bat, daukan inongo pretensiorik ez, hizkuntza hortan haste zuen, beretzako ginen, olako, bueno, benetako talde bat edo... Terapia moduko bada, ez? Bera psikologia asko lantzen du eta baita kreatibidadea. Eta pentsatu genuen, ia oso zoragarriena izango zala, hori berarekin berriz disko bat errepikatzea. Udan Madrilera joan ziren, bigarren diskoa grabatzera, indie eszenan ospe handia duen Ricky Follnerrekin. La verdad es que me hizo mucha ilusión cuando me lo propusieron, porque es un grupo, bueno, muy respetado, lo conoce todo el mundo y tiene una carrera intachable. Oso erakargarria zela guretzat, hori ez, jartzea rock gogorretik kanpo lan egitera ohitua dagoen ekoizle baten eskutan, ez? Eta nik uste, zinez asmatu dugula eta ez dakit, sekula pentsatzen ez genuen soinukera batzuk atera dizkigula. Creo que este disco va a dar mucho que hablar y que va a ser muy divertido cuando salga y podamos empezar a ver las reacciones de todo el mundo. Temak aingurak hori aurreratu genuen eta pentsatzen genuen izango zela alako irautza bat eta, bueno, irautza txikia izan da. Entzuleak estiloen gainetik daude, eta azkenean entzuten duna da kantu on bat edo txar bat. Hau izan lehike, 3 diskoetan poperoena behar bada, baina kantuekin oso ziurri honden. Bill Stevenson izen handia punk rockaren munduan izan zen hurrengo bidaia laguna. 3. etapa, Colorado. Eta 3. diskoa, zuzenena da, musikaldetik eta letraldetik baita. Azkenean 8 egunetan eginda dago eta bai grabatuta eta nahaztuta. Berez grabatu ditugu abestiak zuzenean eta bilatzen genuen hori abesti horien energia edo... Esperoan zaude, ez da iristen, noiztik da zure bizia, atzera kontu bat. Diskorik eta azkarrena edo energiz beteriko diskoa. Atzera kontu krudel bat. Disko hau zuzenagoa, bigarrena erritmikoagoa eta lehena basatiagoa. Rockaren 3 ikuspuntu desberdin goiburu batekin. Denbora da poligrafo bakarra. Garai arraro eta ematen du ez, aro baten amaieran egonde bezala eta zerbaiten hasieran edo alako zerbait. Azkenean denborak esango du ez, nora goazen edo zertan bukatuko den dena. Denborak goian jarri du Berritxarrak. Aspaldi lortu zuten toki bat nazioarteko eszenan, naiz eta beti ere presarik gabe ibili. Gure filosofian uste dut hasieratik egon zela hori bai,
hau epe luzerako zerbait zela, ez? Hortan sinestea bintzat. Gaur egun ikuste joera beste bat dela, ez? Behar da berehalako emaitzak bilatzitu jendeak, edo hori da baloratzen dena gaur egun ikuste, ez? Eta 20 urtetan oso erresa da aspertzea, itotzea, jendea zutaz aspertzea. Bai, iruditzen bogarri batzuk egon zirela, hori, ez? Edo inflexio puntu bat, edo batez ere kanpora ateratzen hasi ginenean, guretzako bintzak garrantzitsua zela erronka moduan, ez? Lurralde muga horiek bintzat gainditzen saiatzea, ez? Gaur daguna, hori, ez? Bartzelonara joan eta areto bat lepo betetzezuna edo Madrilen bertan jotzen dezunean, eta guretzako hori izan da oxigenatzeko bide bat, ez? Disko bat nabarmendu beharko banu jaio musikail, ez? Pixka gure filosofia laburbiltzen zen oso ondo, horra utzi zen anfora pixka, gure anfora txikia. Horra zen gure berbada hildo ekoizleekin hasi dugun baitasun histori hori. 3 urteko Makrobiraren diskoa izan zen hura, 200 kontzertu mundu osoan. Ordurako 3 kote ziren, ondoren Davidek eta Galderrek ordezkatu zituzten aurreko basu eta bateria jotzaileak, eta taldeak eraberritzen jarraitu zuen. Gu hasi ginen kasi metal talde bat bezala, Hola hasi ginen, baina gaur egun berritxarrak etiketatzea oso guztut nahiko zaila dela. Guk maite dugu metala, oraindik ere, baina maite dugu beste musika estilo bat ere bai. Azkenean kantu onak bilatzen ditugu. Supongo que la clave es la constancia en su caso y en la de todos los grupos que consiguen pasar tanto tiempo tocando. Paciencia, constancia y fidelidad a sí mismo. Creo que ellos han tenido una carrera que la han evolucionado hasta donde han querido siempre. Y ahí los tenemos de nuevo, sorprendiendo a propios y extraños. Es, diríamos, casi el grupo que sueñan todos los grupos ser, ¿no? Un grupo que hace lo que quiere, que cultiva el tipo de música que le da la gana sin hacer grandes concesiones, que además consigue sonar en la radio y que además, cantando en euskera, consiguen tocar no solamente en Euskal Herria, sino también allende los mares, ¿no? Hay que decir que de alguna forma el tiempo les ha dado la razón. Ni arrona gortaz nola iritsi garen, ze freskotasun mailakin eta ze musika egitea da bada bilaketa etengabeko bat eta hori ezin zaigu ahaztu. Honezkero, ia 1000 kontzertu eman dituzte, publikoarekin lotura berezia lortuta, euren arrakastaren beste gako bat. Gurekin hasi zirenak ere, oraindik ere, ikuste ditut, ez, atzeko filetan, gero ez da atzerago, baina nahiko publiko zabala daukagu. Kuriosoa ere bai, Euskal Herritik kanpoko publikoa ere batzutan igual musikalagoa dela, iruditzen zait, eta musikari asko egoten da gure publikoan, eta hori halako zeharkako piropo bat da. Zaleak zain dira taldearen 8. disko hau entzuteko, baita urtarrilean hasiko den birarako ere. Dagoeneko 30 kontzertu dituzte hitzartuta eta sarrera asko eta asko salduta. Maitatua sentitzen gara eta aki hori privilegioa dela. Eta gu ere gogotsu ja disko ateratzeko, egia esan, pixa sekretua gordetzen eman dugu urte osoa eta hori ere azkenean motxila handia izan da, Egin bintzako gogoa dauka ja kantoak irten daitezela eta ja.